www.radiogorgia.info. Ba, hemen gaude zengiti euskera gurea delako eta beste hizkuntza batzuk baloratzen dira gehiago, euskera batez. Eskatzen dugu errespetua gure hizkuntzarentzat. Hasiera batean oposaketako basetan euskerak puntuatzen zuen, baina gero kendu egin zuen. Injustizia handia izan zen. Uste dugu euskera toki publikoetan beharrezkoa dela. Nahi dugu euskerak bere toki naturala izatea, diskriminaziorik gabe.